Ongi etorri guztioi, hemen bertan zaudetenoi eta baita telebistari begira zaudetenoi ere. Ongi etorri Leidorrera. Zeinek esan behar zigun, orain dela urtebete, inauteririk izango ez genuenik, eta hemen elkartuko ginenik denak txintxo, bakoitza bere lekuan eserita, 11 ikusteko jaioa gara. Hala da bai, Kike, eta festarik egin ezin den honetan, Galtzaunditarroi gaur urte bat ospatzea bururatu zaigu. Galtzaundi euskara taldeak 30 urte beteko baititu aurten. 30 urte, Herriz esaten da, Baina atera kontuak, orain dela 30 urte, etzegoen mobilik, tipesa erabiltzen genuen. Goen kale hasi gabe zegoen. Indurainek lehen turra irabazi zuen, eta hori bai, Tolosaldeko kaleetan, gaur egun baino, euskara gutxiago egiten zen. Eta 30 urte hauetan, Galtzaundi Tolosaldean euskara indartzen eta zabaltzen saiatu da. Eta pixkanaka bagoaz aurrera. Esate baterako, iaz berri on bat jaso genuen. 100 urtetan lehen aldiz, Tolosako kaleetan euskara gehiago entzun zen gaztelera baino. Eta hori, zuetako askoren lan isiari esker ere baita. Eskerrik asko eta zorionak guztioi. Behonde izuela, Galtzaundi. Eta bataren bate pentsatuko zuen, zein okurritu zitzaion euskara elkarteari Galtzaundi izena jartzea. Ez altzegoen izen pompoxoagorik edo serioagorik esate baterako amigos del Vascuence de la comarca de Tolosaldea, olako zeuzer, Ez adarrik jokike. Galtzaundi izena aukeratu zen, euskararen alde egitea, umorearekin eta baikortasunarekin lotu nahi genuelako. Euskaraz bizi nahi dugulako, baina euskaraz pozik eta alai bizi nahi dugulako. Eta inauteriak ere, euskaraz bizi eta gozatu nahi ditugulako. Eta pentsatu genuen, nola hasi ospatzen gure urte hurrena? Et Inkarnatus orkestaren laguntzaz, inauterietako doinuez gozatuz, Galtzaundiko kidekin, lagunekin eta Euskal Herri osoko euskaltzalekin. Hori da, eta orkestrarekin batera, hainbat lagunek hartuko dute parte gaur jaialdian, baina hori sorpresa izango da. Hori bai, Galtzaundirekin batera, hemen ere badira urte hurren ospakizunetan dabiltzanak. Et Inkarnatus orkestrak 25 urte betetzen ditu. Inkansables txarangak 50. Eta Kikeek... Bueno, a ver, maite, pakea behar dinau, Bueno, hasiera emango digu jaialdiari, hori bai, gogoratu, maskara ezin duzuela kendu, jaialdian zehar, ez da kantatu behar duzuenan ere. Eta, bueno, pues gaur ezingo dugu saltatu elkarri bizkarretik helduta, hori datorren urtean izango da. Eta besterik gabe, has gaitezen. Aurrera, Maxu! Disfrutatu!
Jainkoak digula egun bat ederra. Jainkoak digula egun bat ederra.
Berak, dizuizio eta. Ok ez die Xubiroko inauteriak eta zeak. Nun gaude? Tolosako inauteriak, kendu mozor hori mesedez. Dizuizio, zea. Hoi bai ez da? Segi hemendik, ostango. Atila eta... Lotxa, Jesus. Lotxik ez. Jesus. Oi, Jesus. gari hontan. Bueno. Hasta jeste, mesez.
berririk ez daukagu, baina zeuen meritua nahi genuke gogoratu. Baina zeuen meritua nahi genuke gogoratu. Biba Tolosako inauteria, parerik ez duen festa bitxia. Biba gure herriko umore fina, biba bai betiko pozakaritza. Xume honetan, xume honetan, hitza hundirik ez daukagu, baina zeuen meritua nahi genuke gogoratu. Baina zeuen meritua nahi genuke gogoratu. Biba Tolosako inauteria, parerik ez duen festa bitxia. Biba gure herriko umore fina, biba bai betiko pozakaritza. Oinde balde. Oinde balde. Barroko jauna, konpondu a favor. Ze suciedade dago. Sei, hau kontentu serioa da. Sei hemetik, venga, ospa. Ospa. Sei. Ha? Ospoli, birri, ez taingorri bekurri, politata krabeli. Zuikusita bihotza, batzutan pilin, bestetan pirrin, tirripititin, la-la-la-la. Neskatil ospoli, birri, ez taingorri begi urdin, politata krabeli. Zuikusita bihotza, batzutan tilin, bestetan tirrin, tirripititin, la-la-la-la. Neskatil pospoli, birri, ez baingorri begi urdin, politata krabeli. Zuikusita bihotza, batzutan tilin, bestetan pirrin, tirripititin, la-la-la-la. Neskatil pospoli, birri,
batzutan pilin, bestetan pirrin, tirritititi.
ba. Sarrera 17 ordainduta, holako zikinkeri eta holako zalapasata, hanbesteko urte eskasten, musika eta, bueno, hastak izte jotzen behar da bezala amez fundamentuz, Ze desastre dago ba. Segi gora! No aiatu gira ba. Fundamentu hemen, jare bat de fundamentu hemen. Gazteri honek lotxik ez dauk. Ez da karnabaletan. Noa goaz. Nondik gatoz? Nondik torria? Geho bazkaltzea.
Boine, baldeu, trasten bat. Boine, baldeu. Etxez, esateie? Ibili, itea gaina. Jo. Hostia. Me cago en Dios. Ga, indeo beharra, oine. Harikano, oine indek beharra. Esan nire konduzi biltzeko, katxarrokin. No, jarriala. Juntza Gue jangoiko gauzek ondo itxitunen, ondo itxitu. Jesus. Mantzazu emendiken. Lotxa, oine, lotxa. Jesus. Zatzen beste egun bat hau iteko. Emantazue? Lotxa, Miguel. Ez etorre gehiago, Ja.
Eskari asko. Hau, nire gabe. Ikusi nuenean, nik zure begian, iruditu zitzaidan oinoinen kolaiko bian. Ikusi nuenean, nik zure sudurra, iruditu zitzaidan oinoinen nokainka muturra. Peio ziri-ziri, izaskunko menditik oinoinen zuzinaren. Ziri-ziri peio, gizonak ez dikoni ematen azortu ezkero. Mesei asko. Apeizak izan du. Horre ditu zaio plan B. Plan B. Beti ongi behar die plan B batzuk. Baina honek ez da ondo haitzen. Zuzendari berdinekin, hobeto. Eta mesedez, eskari asko, sobre emango izuek, zean, hor kanpon da, bale, segin mesedez, Baina hau honek jarritu behar du da. Nola iten deun? Pitxu! Hei, Pitxu! Idoke soluzioa! Etorri honea! Ata zala zuzendari ozeo zero, berpiztukuek! Zeo zer ringo dio hemen, etorri ikarri honean mesedez, baina ez da berdine, zuzendari desberdinagin, berpiztu, Pitxu! Jangoiko alenda, izenen. Bueno. Hau da, zea, Jesus. Miel, hemen alau. Ara. Hau uste dut da, zeok, hemen. Arrautzek eta zea, bueno, aspaldi bilik gabe. Berpiztu galdeu, bitxo. Kristiki, altxa bien, altxa gara. Jarrai dezala konzertua. Igabe.
Eskarrik asko, eskarrik asko. Miraria. Oi, ez da, zei. Amazki ulogatik. Eskarrik asko, erretore jauna. Berriz etorri lasai. Hiri de Konfesatzak unez aztertzen. Ne parrokikoa. Errauste unen naiz konfesatzea. Eskarrik asko.
Donostiako Irudamatxo, errenterian dendari. Donostiako irudamatxo, errenterian dendari. Osten ere badakite baina, ardo eraten hobeki, eta kristikin krasikin arrozak krabegi, ardo eraten hobeki. Argia! Argik ez alda hemen. Argik ez alda hemen. Mantenimentukoa, mesedez. Argik ez alda hemen. Mantenimentukoa. Argik ez alda, mantenimentuak ez alda hemen. Ayuntamentu gaur ez da alde batzen, no? Ze kristo da? Teknikoa, a ber, mesedez. Teknikoa, txin. Teknikoa nun da hemen. Ez zen, argik ez alda eta. Guan bokaioa jaten. Lozano, zein den, bai. Juan bokaioa jaten. Kamo, Angelusa pasain deuta. Adet, bueno, beiztaz behar bien, Gente mesedez. patu indu, señor. Horixa, ematen, men. Sekulako sagara patu eta lotxik ez da. Zer lotx? Baio, garri. Jantza, bokaioa.
Ni behintzat lo hartzen da aspertzen nahi, Miguel. Ni beste gauzat espero nun, eta emaio zeuni zea bat, beste txuspertu bat, o beste zea bat, baina hola, ni ja, xista, hemendik xista. O sortu hemendik zeo zer, o txarangan bat, o zeo zer, baina ni hemen, ja, etxea. Ez Angelusaik eta ezerre eta bate gabe. Guk gehiotzak egu. Bueno, ez da batxeatuta. Kanpotik ekarri horko du bat. Kanpotik, baina... Kanpotik, txarangan bat, o zeo zer ekarriko dugu, baina hola etzeo seitzik. Baina konfinamendu gau eta etxe, kanpotik. Baiz da? Bueno, txarangan bat. A ver, venga. A ver, zeiten txarangan. Sortu nun maietik txarangan bat o zeo zer, a ver. Txalondi bat. Pixkat, Nago jo, Ongi etorri. A ver, Miel. A ver, uztartzen dituzuen biek, Azze gozatu hartzen ari garena, ez da? Aurpegian nabaritzen zaizuen, naizta maskarak jarrita duki, Bai, baina tamalez iaia iritsi gara, amaierara, eta ez genuke bukatu nahi, jaialdi hau antolatzen lagundu diguten erakunde guztiei eskerrak eman gabe. Tolosako udala, EITB, Garikano toldoak, Tolosako erraldoi eta buraundien konpartsa, eta Laskorain ikastolari. Eta nola ez, jaialdi hau posible egin duen, et Inkarnatus orkesta guztiari, txalo berru bat ere gintzat, eta Miguel Zeberio zuzendariaren zat. Incansable txaranga. Oholtzatik pasadiren
persona eta personaje guztiak ere bai. Teknikari guztiak eta nola ez, hemen bildu zareten Tolosar eta ingurukoak, eta baita ere, etxetik, telebistatik begira zaureten guztioi. Eskerrik asko. Galtzaundik 30 urte bete ditu. Eta espero dezagun beste 30 urte bete beharrez izatea. Horrek esan nahiko badu, euskararen egoera erabat normalizatuta egongo dela. Bitartean zaindu eta eutsi euskarari. Eta urten ekitaldi gehiago ere izango dira. Ez dakit denak gaurkoa bezain politak, ederrak izango ote diren, saiatuko gara horretan eta zuen esperoan izango gara. Kike Galtzaundiko 30 urte betetzen ditula eta ze abestirekin emango jogu amaiera jaialdiari. Ba, ez dakit. Apellidua det goñi. Miguel, orden pixkat behar dugu hemen, baina aurretik badaukagu sorpresa bat. Hori da, azken gonbidatua. Oiana Iguaran! Zorionak Galtzaundi nahi genuke kanta, 30 urteko ekarpen galanta. Eskerrak Galtzaundian sartu zendun hanka, ala ere daukagu galtza bete lanta. Ta izen alai horren ereduarekin, txarangan bezelaxe euskalgintzan ekin. Kalez kale humorez eta elkarrekin, euskara kolorez da salto zabaldedin. Aldizkari hartatik sormen ez talentuz, ibilbide oparo bat eginda tentuz. Zuk urteak betetzen jarraitu momentuz, ta batez ere bete urteak proiektuz.
Eta orain bai, bukatzera goaz, bazkal giro bat izan zazuela, disfrutatu aldan neurrin inauterik, merezi dut urtean bendia, eta gerokoa utzi. Aurtengoa aldan bezala, saiatu disfrutatzen, merezi duta. Ez utzi, geroako gauzak. Bukatze dugu, mila esker, etortzagatik, mila esker zuen txabalongatik, edera izan da, mila esker hemen dauden guztiei, handatzian, goien, alde guztietan, galtzaundiri betziziki indun apustuagatik, apustu latza izan delako, eta lehizuen garte, berriz ementzeko. Thank you.